Kaixo sexy kuadrilla zer modu zaudete, ikusten duzuen bezala, banago gorri, ze iritsi berri naiz oraintxe bertan kaletik eta jarri dut, bero egoteko kalefazioa piztu dut, ze eske ez duzu imaginatzen, baina berez jartzen du 6 gradu egiten dituela, agian alderantziz ikusiko duzu, baina gradu bateko sentsazio termikoa, osea, flipas, eta berotu beharra daukat, begira niz naizela batere zopa zalea, baina aurreko egunean egon nintzen uxuerekin batera ramena jaten, napargarreko ramena jaten, ze ona! Eta hori nahi dut berriro ramena jan, gustatuko litzeak ara joatea, baina ezin dut, asike zuekin batera eta zuen baimenarik gabe, hau nire kanala da eta nahi dudan egiten dut. Saiatuko naiz nire lehenengo ramena prestatzen, beraz, goaz, ramena nola egin. Txak! Ramena nola egiten den kontatu baino lehen eta nik deskubritu baino lehen ikusten duzuen bezala badirudi kameraz zertxo bai konpontu dudala egin nuena izan zen berrezarri sistemako funtzioak eta badirudi orain nire aurpegia fokatzen duela. Ez dakit gero editatzerakoan fokatuta jarraituko duen edo ez, baina ja badut buruan nire urtebetetzerako auto opari bat egitea eta izango da review pilo bat ikusi ditut prezio aldetik eta erabiliko dudanaren aldetik eta kontuan izan da hau ere badudala, erabaki dut Osmo Pocket 3 erostea, beste bat kamera horrekin, baina egon zenean hemen nire etxean Andrea gustatu zitzaidan utzi zidan pixkat tokiteatzea eta azaldu zidan pixkat ere berak nola erabiltzen duen, oie, fantasia. Asike, hori. Hasi baino lehen, hemen daukat eroskera, ze klaro, ez da bakarrik hotza egiten duelako. Baizik eta lehen egon naiz doiarekin bueltatxo bat egiten eta kristonotza egiten zuen ez. Joan gara baten bila, taberna kafetegi, eta geunden justo ensantzen goian eta gogoratu gara berri dutela supermerkatu asiar bat. Fantasia, gogoratzen zarete supermerkatu asiatikoa? Zenbat zauden hemen? Osea, que fuerte. Daude, horko gauza desiente eta erosi ditut, hor esan dut, ramena. Eta egia da izango dela ramena nire estilora. Eta erosi ditut gauza batzuk, eta gero joan gara arrautzak behar nituelako, eta hori orduan egingo dut unboxinga. Hemen, poltsa maravilloso honetan dela barrexerkarena. Barkatu, ikusi duzu nire belarritakoa? Ez. Begira! Azte belarritakoa! Jartzen duela, ikusi duzu nire belarritakoa? Osea, niretzat munduko esketxik onena. Eta poltsa hau oparitu zidan Trikuxabik, que por cierto, joan zaitezte EITBek duen podcast plataformara, bertan Jokutopia izeneko podcast bat topatuko duzue bideojokoen inguruan. Trikuxabik egina, sortua eta lokutatua, Ulu Media grabatua. Beraz, sartu ze kriston deskubrimenduak egingo dituzue eta bideojokuetan oso adituak ez bazarete ere eta behintzat arituak baldin bazarete, nik uste dut gustatuko zaizuela. Beraz, badakizue. Unboxing. Zer eske horrela ateratzen ditut gauzak. Salda ez dut egingo eta de hecho egonez parazkitakoa hartzear, baina azkenean oiezkoa eta uzen merkeena zegoena eta informazio nutrizionalari begira, bietako porruak, zebotako dizkiot porruak, da nire errezeta esan dut. Gero, arrautzen bila joan naiz, ez da lehenengo aldia joaten naizena supermerkatura arrautzen bila edo beste gauza baten bila eta voltatu naiz hori gabe eta beste 11.000 erosi beharrez nituenekin. Ez dakit, zuei gertatu zaizuen noizbait, utzi iruzkinetan, obviamente, ze uste dut ez daizela bakarra izan. Gero, motxi hauek jarraitzen dutela kongelatuta, aseke sartuko ditut kongeladorean oraintxe bertan. Udon hauek, tallarines de trigo udon. Eta gero miso saltza, así que
A ber, errezeta egiteko egingo dudana, baditut txampiak, baditut, zanahoria, botatzen diren. Osea, nik egingo dut una mezklan ikuste dut hot pot eta honetan. Ze, klaro, nik ez dut haragi zatirik, orduan nago pentsatzen botatzea hot potean botatzen diren bezala giozak. Baina, bueno, pues hori, egon nire estilora nik jango dudalako, eta, bueno, zuei, pues erakutsiko dizuet, beste alternatiboa bat, izango da ramene. Ramena arkakusoren estiloan. Guazen, orain, osagaiak bilatzera, bueno, errezeta bilatzera hemen, eta erakutsiko dizkizuet oraitxe. Hale. Bueno, ekipo, dagoeneko prest ditut osagai guztiak edo behintzat nik erabiliko ditudanak hasiera batean. Xalda, oinarria, posible baduzue, beti bezala hobea izango da zuek egiten baldin baduzue izan nahi duzuen xalda. Gero botako dizkiot pare bat porru, hau inventada. Gero atera dut nori alga, pixka bat botatzeko, zapore hori izateko. Iso saltxa, udonak, kantitateak ez galdetu. Jengibrea euskaraz nola da jengibrea? Arrautzak, egosiko ditudanak eta marinatuko ditudala sojan eta azukrea nasitako potinge batean. Gero, falta zait uste paratxuria, ez duela hemen. Gero ez ditut shitakeak, baina ditut txampiak. Eta gero hemen ditut giozila bat. Ez dakit saldan sartu edo airfryerrean edo, bueno, ja sofreitu behar ditudala hauek, pues egingo ditut agian zartagian, eta bintzat, pues, dentrante edo pikatzeko moduan. Así que, guazen, lehenengo pausua, nik uste dut eginen dudana izango da, arrautzak egosi marinatzeko. Así que, guazen, venga, zuek nire gintzatozte, hau desastre bat da, denon desastrea da. Vale, arrautza egosten jarri ditut, arrautzak, zeira biez bat. Eta orain egingo dut marinatua, prestatuko dut marinatua. Soja, edo soia, eta azukrea. Eta berez geratu behar da nestiaren kolorearekin. Gehiago. Orain imaginatzen duzue, hau dela gatza. Bueno, jarraituko dut honekin, utziko dut rabatzari. Ez zait iruditzen oso zinematikoa denik. Bueno, gero gatu zurrengo pausuarekin. Kuadrilla bagoaz orain, moztera, porrua, moztera, txampiak, egia da porruak joango direla saldan zuzenean, moztera jengibrea ere, ze azkenean arrautzak jarri ditugu lehenengo pauso bezala, ze marinatu behar baldin badira, marinazio saltza horretan, ezagik nola azaldu, denboratxo bat egon beharko dute. Orduan, gosten diren bitartean hasiko gara zatikatzen eta horia joango gara ordenatzen. Berez, zatikatzen hasiko gara, zatikatzen ditugunerako gauza guztiak eta ja prest ditugunean bai salteatzeko edo eta xaldan sartzeko, ja egongo dira egosita eta marinatzen jarriko ditugu. Behin marinatzen jarrita, ja jarriko dugu xalda alde batetikan eta bestetikan udon fideioak egiten jarriko ditugu. Eta gero dena batuko dugu. Así que, urrengo bideoak joango dira musikitarekin, nire hauts polita entzun gabe, zeia azaldu dizuet oraintxe bertan egingo dudana, eta bueno, orain falta zaizue ikustea eta gozatzea, ze niri horrelako bideoak pilo bat gustatzen zaiz. Ba ez da konpondu, osea, fokatzen du azkarrago, papa, baina, jago zartxo. Zaude jartxo, oi, zuek ez, kamera. A ber, ia 10 urte bete ditu, eta eman diot kaina eta erori zait, osea, ongiegi dago bizi izan duenaren bat. Bizi izan duenarekin, Jesus, nire burua doa oso azkar. Oso azkar, ze ustiral. Bide batez, baduzue newsletter maravilloso bat, aurreko astelenean bidali nuela, newsletter hori
hilabetean behin bidaltzen dut nire hilabeteko gogokoenekin, hau da, pues ikusi dudan telesail edo filmerik gogokoena, irakurri dudan libururik gogokoena edo nahi dudana komentatu, podcastak, txareko sortzaileak, bideoak, abestiak, musika, ikaspenak, hilabeteko ikaspena, erronkak, bueno, una maravilla. Hor, deskribapenean utziko dizuet eta agian, iruzkinetan ere fijatuko dut da anklatuko dudala hor, txintxeta batekin inork lapurtu ezin dezakena. Bueno, hori, baduzuela hor behan ikusteko, irakurtzeko eta nahi izan ez gero jarraitu edo arpidetzeko. Beraz, bagoaz, ramenarekin jarraitzera. Bueno, ekipo, ja prest daukagu orain arrautzak marinaziotik begira nola geratu dire. Bueno, nahiko eginak. Eta botako dizkiot bi arrautz. Por qué? Pues delako nire... Bueno, utziko dut biharko. Bai, soberan izan dut... Txuntxun, giozillak... Porrua hemendikan ikusten da... Txampiak... Así que ez naiz bat ere trebea joekin, probatu dut oso nago, justo aztu zaituren goiara, baina bueno. Utziko zaituztet hemen, giozilla batekin, pixkat urrunago jarriko zaituztet, eta hori. Espero dut gustuko izana nire errezeta hau asmatutakoa ez ja existitzen da, baina bueno, nire erara eginda kontatuko dizuet. Ea zer moduz eta bueno, utzi iruzkinetan ea ze beste errezeta egitea nahi duzuen, baditut buruan hainbat errezeta esan dizuedana kanal honetan presentzia handia izan zuena, bereziki hasieran. Asmatzen duzuen zein den. Eta gero pentsatu dut nik duela 2 urte, bai? Edo aurreko, bai, duela 2 urte gonintzen enekantaken, iruen ekantakeko saioko eduki sortzaile bezala. Eta hainbat ataletarako inatu eta garatu behar nuen edukia. Besteak beste, sutafu atalerako zirela errezetak aurrendako. Eta pentsatu dut bertako errezeta batzuk agian egin nitzazkela. Bere garaian egin dituen batzuk frogatzeko egingarriak ziren, edo ez? Eta hori, ze iruditze zaizue, iruditze zait izan daitekela divertigarria, ze errezetak batzuk ziren nahiko kuriosoak, koloretako espagetiak eta horrelako gauzak, eta udara begira ere bazaudela gauza nahiko erresak eta freskagarriak direnak. Osea, freskotxoa gorputzan sartzeko. Eta hori ekipo, espero dut gustoko izatea bideoa, arpidetu, like eman, utzi iruzkinetan, zer modu zaudeten sikiera, asko maite zaituztet, mi esker hor egotegatik, eta hurrengora arte.